Orain arte azaldutako guztia pantaila honen bidez egin dugu. Esplikatu ditugu txioak zer diren eta nola idatzi, esplikatu dugu ere nola bilatzen den jendea eta pertsonaiek nola jarraitzeko aukera dugun, eta hirugarren kasuan jarraitzaileak izango genituzke. Jarraitzaileak dira gure kontua edo gure Twitter kontua erabiltzen jarraitzen duten jendea. Momentu honetan badugu, baina pentsatzen dugu hemendik aurrera kopurua handituko dela. Hori da, inizio botoia sakatzean aurkituko genukeena kronologiaz aparte. Baina, orain, zentratu nahiko nuke azalpen hau ondoan dagoen botoi honetan, konektan. Honi emango diogu, ze hau azaltzea oso garrantzitsua da guretzat, iruditzen zaigulako Twitterren oinarria dela, ez? Honetan zer aurkituko dugu, bi aukera bezala, interakziones eta mentziones. Hau ulertzea oso garrantzitsua da. Interakzionesekin hasiko gara. Interakziones honetan zer eskatzen du botoi honek, ez? Twitter komunitateko gainontzeko erabiltzaileekin harremanetan jartzeko aukera eskaintzen du. Nola lortzen da hau? Zuk idatzitako txio bat zure jarraitzaileen artean arrakasta izan badu, hori bera bere jarraitzaileei bidali diela, pertsona horrek bidali diela agertuko zaizu zuri. Horri retweet egitea deituko diogu Twitterren. Hori dagoeneko gaitegian azalduta dago. Terminologia berezia erabiltzen dugulako mikroblog honekin. Zure txioi retweet egiten badute, zerrenda honetan agertuko zaigu. Horretaz gain, zer gehiago izango dugu honetan. Jarraitzen zaituzten pertsonen izenak, erabiltzaileen izenak ere agertuko zaizkizu. Kasu honetan, Josune dugu gure lehenengo jarraitzailea, eta Twitterrek esaten dizu jarraitzen hasi zaituela. Horretaz gain, bigarren aukera moduan mentziones izango genuke. Eta mentziones honetan zer agertuko zaigu. Zure izena, zure erabiltzailearen izena, abildua, zeinua erabiliz, txio batean agertzen bada, beste pertsona baten txio batean agertzen bada, honetan, zonalde honetan agertuko da. Kasu honetan, Josunek mezu bat bidali digu, gure izena aipatu du, eta horren ondorioz, berak esandakoa hemen aurkezten zaigu. Kasu honetan, esaten du, gure ikastaroa egin nahi duela, jarraitu nahi duela, eta galdera bat planteatzen zaio. Modu honetan, guk planteatzen duguna da, solasali bat ere egin dezakegula bertako erabiltzaileekin. Kasu honetan, erantzuna eman diezaiokegu, esanez, adibidez, mezu pribatu baten bidez azalduko diogula zertan datzan ikastaroa. Modu honetan, nik ere bere izena aipatu dut erantzunean, eta berari agertuko zaio guk erantzun dioguna. Beraz, tuiteatu, txiokatu, eta dagoeneko erantzuna izango genuke.